gaur izin de gure gazte asanbladean aurkezpena, lehenengo agerraldia egiten dugun herrien. Bi mailan erakusteko Dimeko herrien hasi dela gazte asanblada bat, herri guztiko gazteak batuteko. Ikusi egune da Dimen jenteak askotan eduki da tendentzia gorrera joateko edo herrien bizitzarik eziteko batez be gazteak. Eta horregaitik ikusi ginen beharrizimet Dimeko gazteak batuteko eta ekintzak eta iteko Dimeko herrien. Eta horregaitik sortu ginen jagi dela Dimeko gazte asanbladea. Badeko pentsaute hilean baten edo ekintzetsu betitea eta gero ja luzera sorpresa gero. Ikusiko, gauzik gara datoz. Bada izialdi kontu beton ondo pasetako, helburu da hori Dime berpiztutea moduren baten, ez? Gazteak honetan hori dituzen. Eta monetizazioa badekugu helburu moduen. Hori da, biziteko aurrerantz segidu. Bueno, guteko goz balore feministak, antirrapistak. Eta gero gure helburu eta nagusietako bat da autogestinoa, beste hainbategaz. Instagramen segidutea, Jagi gazte asanblada. Eta hori. egiten dugu zer ekintzita animetea. Hori eskuak zabalik hartuko dugu mundu guztia.